Oraindik ez dira goizeko 6ak eta Mercaderes kalean garbitzaileak aurkitu ditugu. Chicos, vamos para allá, por favor, vamos para allá. Parrandaleku izatetik entzierroko ibilbide bilakatu behar dute, lan itzela dute aurretik. Peor los cristales, para los corredores, para los toros. Ez da batere erraza jende artean aritzea, asko mozkorrak daude eta ez dute kasu egiten. Al final tienes que tener mucha tolerancia. 6ak pasatxo, esia jartzeko ordua. Ahora subimos hoy último día, subimos de desmontar el encierrillo. Gaur 75 lagunek egiten dute lan. Hay que acuñarlos bien fijos, bien pretos, para que no haya ningún problema, ni se benza, ni nada. Erlojuaren kontra dabiltza, etenik gabe goizeko 7etarako prest egon behar du denak. Argitu du eta hasi dira korrikalariak ibilbidean. Hola, Udaltzainen lana hasi da. séllame la cámara. No puedes estar aquí, no puedes correr. Argazki kamera darama mutilonek. Korrika egiteko baldintzak betetzen ez dituztenak kanpora bidali behar dituzte. Beste hau berriz mozkor dago. Has bebido un poco y no estás bien para correr. Ikusten ez den lana da. Entzierroak posible izateko egin beharrekoa. Orain bai, suizidia botatzeko ordua iritsi da.